Jende hau gu baino urrunago dabil gizarte aldaketari buruzko gogoeta askotan. Askotan bezala, atzerago dagoela dirudiena, ikuspuntuari buelta eman da aurrerago dago. Lurra dute oinarri, garapena eta justizia modernitatearen ametsak lurretik behar dira bilatzen hasi. Itzuli egin behar dukegu gauza batzuetan, ez atzera egin. Itzuli eta eredua eraikitzen hasi. Garapenaren diskurtso nagusiari buelta ematea da. Etengabeko ahalegin egiten dute eskola, unibertsitatea, garapena, lurretik askatu ez daitezen. Ertzak esan edo hori, periferiakoak diala, ez diela zentrokoak, azkenien hemen agertzen dien testuak die Brasilen eta herri indigenetan eta indiako lanen inguruko gertakari zatixak eta gogoeta zatixak. Eta orduan, hori gaur egun gure gizartean nahiko periferikoa da, ez da? Pobrazia inguruan egindako gauzak eta gertatutako gauzak. Eta zentzu hortan esan nahi nagoen, ez? Eta hor agertzen dien gogoetak, nik uste nahiko gogoeta periferikoak diela edo apur bat gizarte honen zentruari ertzetik begiratzen dutzien gogoeta batzuk diela eta gertaka isepe bai, ez? Zatixak, zatixa dielako, ez da testu jarrai bat. Azkenian nik azken 6 urtetan Hego Amerikan lanian niguen bitartian laneko eta inguruko lagunentzat jasotako apunte eta indako gogoetak, ez? Euren ganpentzauaz. Eta die zatixak, parrafo zatixak, eta bakizu dako titulo bat, eta, apurat zati independientia die, ez? Apurat aleretxia bildutakoak. Gozaria ateratzen didan amonak meu filo deitzen dit, menino. Deitu dit bazkaria atera didanak, meu irmau, merkatuko saltzaileak, nire seme, aur, nire anaia. Hau da liburu bat, liburu izateko pentsau balikua, ez da? Azken, isa liburu honen erdixe edo oinala 6 urte idatzitakoa da, idatzitako zatixak die. Eta geroztik, hegazkinetan eta aireportutan eta hola idazten joan nazenak, baina agente konkretu bati bialtzeko, ez da? Orduan, geroztik zela eta posteriori egindako collage edo bilduma bat da, orduan hori da bere lehen ezaugarria, ez da? Brasilen ere txakurrak oinutzik esan beharko nuke itzultzean. Miresteko asko izan arren, hemen ere mundua mundu dela aitortzeko. Txakurra, ordea, oinetakoekin ikusi dut itxasertzeko pasalekuan. Umeak ikusi ditut oinutzik. Liburu hortan batetik dagoela testigantza bat, 10 urte honetan egindako lan baten testigantza bat, eta igual lana bera baino importantia dela zergatik egin dugun lana, ez da horra agertzen da sakoneko filosofia bat, ez? Eta gurea moduko herri batek zer egin dezaken Ego hemisferioan, ez? Eta da, gure esperientziarik onenak konpartitu, eta hori konpartitzeakoan sare errealak sortu eta euren gandik jaso, ez da, eta ikasi, ez. Nik uste hori da, fondoko idea bat, eta fondoko idea horren inguruan, liburu hortan badau lilura bat, baita, ez? Lurri gabekoen mugimenduaren inguruan lilura bat, eta ikasteko jarrera bat, ez? Euren espiritualidadetik, mistika lantzeko modutik, lurra ulertzeko modutik, antolatzeko modura. Unibertso txiki baten testigantzatxo bat dago, ezta? Nagusiki, nire gogoetak baino gehiago nik uste ez. Eta gero, nire gogoetak agertzen die, modu zipristindu baten, hangoaz, hemengoaz, eta hainbat gauzei buruz ez. Lurri gabekoen mugimendua bakarrik, ez? 350.000 familia, hau da, isa milioi bat pertsona mobilizatzen eta antolatzen ditu, ezta? Munduko mugimendu sozialik handixenetakoa da eta importantiena batzuen ustez. Orduan, guretako itzela da, ez? Konparatuta ez dakit arrasateko mugimenduakin, Euskal Herriko beste dozein mugimenduekin, ikaragarria da, ez? Desbordatzen gaitu. Baina bestetik, Brasil bera ahinda handixa, Brasilen handitasunien mugimendu zintierra bera betxiki gelditzen da, ez da? Zentzu horretan, hor badago gogoeta bat horretaz ez. Latinoamerikan, nagusiki Brasilen eta herri indigena batzutan idatzitakoak diela, baina azkenien die idatzitakoak geure nazioartekotasuna garatzeko sortutako adar
baina, bueno, adar baten inguruan idatzitakoak, ez? Azkenien hor sakonean dagoena da mundukide lanki eta garabideren kooperazio lana, ez da. Kooperazio lan horren bueltan idatzitakoak die, beraz, agertzen die gogoetak baita ere geure buruaz, geure kooperazio lanaz, eta bide batez baita ere hango herri eta gizarteetatik hemengo, bueno, geuriei buruzko gogoeta laburrak itzen dira liburuan. Gogoeta oso laburrak, zipristinak dira azkenien, ez da gogoeta liburu bat, nire zentzurtan ez dakit, nire buruai gehiago euskatu biko nintzake gogoeta rigurosua idazterakoan, baina honei die, azkenien gertakaren txikixen inguruan urtendako zipristinak. Autonomia. Ez galdu nekazariaren autonomia. Hilabeteotan martxan edo abiatu nahian ikusi dugun intuizioa formulatzen dute hizlariek. Ñao perder autonomia kanponesa. Munduan gertatzen ari den aldaketa nagusietakoa hori baita. Ikuspegi estatistikotik eta behar bada ikuspegi espiritualetik. Galerari eutsi eta erresistentzia horretan sortu. Norbere janaria sortu, kapital handiaren beharri gabe. Norbere aisia, jolasa, kultura ekoiztu, kapitalaren gandiko autonomiaz. 10 urtetako honetako lanien, are egunero deskubritzen duguna, are gehiago, eta da arrasateko esperientziak munduan daukan pisua, garrantzia eta erakargarritasuna itzela dela. Bai, zirkulo enpresarialetan, edo, egon gara, ez dakit, estatu batuetako unibertsitate importantitatik hasi, eta mugimendu, zintierra mugimendu moduko mugimendu irautzaile muturreko bateraino, ez da? Arrasate interesa du egiten da, arrasatek badauzka idea praktiko batzuk, arrasateko esperientziak interesantiak dienak eurentzat, guk egin bideuna da purgatori modula, kontuz, ez arrasatek badauzka idea praktiko batzuk, interesantiak, badauzka baitek kontraesan eta paradoja handi batzuk, arrasate ez da eredu bat, egin gehikena da idea praktiko batzuk elkarrekin trukatu, eta handik asko ikasi. Zen guztiot zerbait baldin baduka momentu enten euskal kooperatibismoak eta euskal gizarteak dia kontraesan asko eta zer ikasi asko. Landarerik txikienean ere emanda daude erantzunak, bai iluntzen nauten galdera horien erantzunak ere, ez dakit ordea irakutzen. Ez eta jakingo ere dirudienez. Nik uste batetik pobreziak beti erakusten dagoela. Azkenean gizarte opulentu baten bizi gara eta pobrezia pantailan ikusten dugu, ez da? Baina pobrezia adiskide terminotan, bertatik bertara, euren etxin loginez, eta benetan adiskide bihurtuz eta lagun bihurtuz, horrek nik uste asko aberazten dauela, horrek bakarrik, ez da? Gero bestetik, mugimendu zintierrak adibidez daukana ez da bakarrik pobrezia dela, baizik eta pobrezia antolatua dela, ez da? Eta nolait polisa edo pobrezia horretatik sortu duten antolakuntza berri hori bada polisa edo gizartea modu mikro batean berpentsatzeko alegin bat, eta nik uste hortan asko daukagula ikasteko. Besteak beste zentzuaren dentsitate handiagoa dagoelako euren artien gurian baino, ezta? Eta hori gurian Euskal Herrian badaudela zentzu elementu importante batzuk, ez? Geure identitatearen inguruan da bar, ez? Baina zentzuaren dentsitatea handiago da, ezta? Eta gero, hainbat gauza, ez dakit mistika adibidez, ez? Euren ospakizuna edo ospatzeko daukaten jarrera sistematizatu hori, gauza asko hori Brasilen eta gero herri indigenetan, beste ez. Ez nauk esango liburuaren nukleoa pobrezia danik, ze pobrezia gutxi aipatzen da pobreziatik datozen edo pobrezia gu baino gertuago daukien pertsonekin gertatzen die gauzak, ez? Baina gaixa ez da pobrezia, gaixa da utopia, gaixa da antolakuntza, gaixa da antolakuntzan esperientziak gertatzen dien gauzak, ez?